Gaur larun bat ekainak 5, KAF-eko akziodunen batzarra delatan, KAF etxizetez Israelen apartetan entrenetik, koalizioan, herri eragileek elkarteratzea egin dugu 12 hemen behasainen, KAF-eparen. Gaurko batzarra delatan, Arantza Tapiari, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburuari eta Maria Ainoa Ondarzabal Izagiregiri Eusko Jaurlaritzako enpresak nazioartekotzeko agentziako zuzendariari gutuna bidaltzeko ekintza bat abiatu genuen. KAF-eko akzioak dituen gobernu bateko kide gisa dituzten rolak erabilitzaten eskatzeko eta enpresak Palestinako lurralde okupatuan lan egiteari utzi zaion exigetzeko. Gainera, duela 2 hilabete, Amnesty Internationalek gutun bat bidali zen KAF-eko akziodunei. Proiektua legez kontrakoa zela esanez, eta akziodunen batzordean duten posizioa erabiltzezatela zuzendaritzari proiektua bertan bera uzteko eskatzeko. Bestalde, dagoeneko Norvegiako 8 sindikatuk eskatu diote KAF-i boikota egitea, eta Europa osoan kanpaina batek KAF kontratatzeari uko egiteko eskatu die erakunde publikoei. Palestinako giza eskubideen errespetatu eta Israelgo handia eta legez kanpoko enpresen parte hartzeari utzi arte. Palestina! Askatu! Palestina! Askatu! Palestina! Askatu! Palestina! Askatu! Horregatik guztiagatik, iruditzen zaigu KAF bena ere, enpresa ere, bertako langileek ere arriskuen egon daitezkela, eta hemendikan gaur presio egiten dugu akziodunen batzarran dauden pertsona guzti hori saiatzeko proiektu honetatik alde egiten. Palestinarren eskubideengatik eta goierritarron eta euskaldunon lanpostuengatik. Gora Palestina askatuta!